Kaixo, YouTubera bideo bat igotzeak ez du esan nahi publikoa izango denik. Hiru aukera desberdinak daude eta bideo tutorial honetan azalduko ditugu. Lehenengo pausoa, jakina, da bideoa igotzea. Nola? Sartu YouTubeen, sakatu hemen, eta subir bideo. Lehenengo bideoa bada, kanala sortu behar duzu. Zer da kanala? Lekua non bideo guztiak gordeko diren. Beraz, zure izenarekin, sortu kanala. Behin kanala sortuta, agertzen da webgune hau. Igo nahi dugu bideo bat, ezta? Sakatu, aukeratu bideoa eta igo. Orain igotzen ari da. Igotzen den bitartean, pertsonalizatu, izenburua eta deskribapena. Igoera bukatu da. Orain publikatu baino lehenago, truko bat. Zein nahi duzu izatea irudia hau edo hemen azpian beste hiru proposamen batzuk daude. Sakatu eta irudia aurkezpena izango da hori. Gatozen harira. Publikatu baino lehenago, hemen dago koska, zer nahi duzu? Publiko izatea, ikusgaitza, pribatua edo programatzea. Zer esan nahi du bakoitza? Publiko izatea esan nahi du edonork bila eta ikus dezake. YouTubeko bideo gehienak publikoak dira. Okulto. Zer esan nahi du okulto? Bideoa ez da agertuko YouTubeko bilatzailean, ezta Googleko bilatzailean ere. Beraz, bideo hau ikusteko esteka zuzena izan behar du ikusleak. Azkena, pribatua. Pribatua bada, zuk bakarrik ikus dezakezu edo nahi duzunarekin partekatu. Idatzi hemen beste ikusleen helbideak eta haiek ere ikus dezakete. Eta azkena, programatua, da ez publikatzeko orain, baizik eta nahi duzun momentuan, baina publikatzean publikoa izango da. Jarriko dugu okulto eta publikatuko dugu. Hau da bideoaren helbidea. Helbide honekin gabe ezin da ikusi bideoa. Eta begira, bilatzailean bilatzen badugu, gure bideo ez da agertuko. Behin igota bideoa aldatu nahi badiozu baimena, sakatu zure ikurrean, mi canal, YouTube Studio, eta hemen daude zure bideoak. Begira, hemen dago Sanchoren bideoa. Okulto bezala dago. Baimena aldatzeko, hemendik alda dezakezu. Eskerrik asko. Agur.